Eguerdion, Joseba eta konpainia, hemen gaude Amilenan, Arrasolako bentan. Ni Lur naiz, bera Vanessa da, bera Jose eta Joana falta da, gure laugarren kidea, eta oraintxe ikusiko dugu zein den gure proiektua. Amilena herri laborategi bezala definitu dugu, ez? Elikadura burujabetza eta transformazioa gorpuzteko herri laborategi bat. Merkatu logika horietatik ihes egin nahi dugu, ez? Ez ibilirre gateatzen, lehen gaietan, hori adibide bezala, ez? Eta jende askok badaki nora datorren, eta badaki ze balio dauzkan gauza bakoitzak. Jendea ere badator hona lekuak berak transmititzen duen lasaitasunagatik, jende asko bertako ere hemen egoten da arratsalde pasa egonean, lasai. Guri ere jarri dute fama erritmoa Amilena, ez? Gauza batzuk bere denbora eskatzen dutelako eta hori ere ikusten delako. Kulturak badu bere txokoa Amilenan, janaria bera zelan jaten dugun hori bakarrik hori bera kultura da. Baina, gero kultur ikuskizunak eta esposaketak eta antolatzea ere bageneukan buruan hasieratik. Saiatzen gara elikagai guztiak ekologikoak izan daitezen, ekologikoak eta hurbilekoak, ez? Nekazariekin eta abeltzainekin egiten dugu lan eta artisauekin ere bai. Eta, hemen dago aukera hori guztia probatzeko, ikusteko posiblea dela hurbiletik ere jan, eta pizkanaka hor bagabiltza bide horretan. Gaur egingo dugune Amilenako ensalada epela. Ensalada honen osagaiak dira asa, sagarra, berakatza, intzaurra eta granada. Ikusten dozu moduan, honek lau osagai hauek Euskal Herrian ekoizten dira, granada izenezik. Baina, gure fusioa da batez be Amilenan gauzelako fusio horretan bai, ez? Lehenengo gozengo dugune da hasi emoztu. Kenduko dotzegu sosto pizkate zatarra dauzenak eta hasiko gara mozten. Hemen kortia da importantia, ez? Da, fin emoztu behar dala, txukru bat izango balitz bezala, salte hau harin badanez, behar dau fin izetie harin iteko, ez? Bigarren osagaia sagarra eta hau zatitzuko dugu, holan bakoitza gure dauen moduan, gukitzen dugu zati txikiak, salteatu bat eitzeko gero, eta kentzen dutxegu sasiak. Sagarra zatituta aukinda gero, eitzen duguna da intzaurra, granada eta osagai guztia, berakatza barne eta asa, salteatu bat eitzen dugu goken. Hau listo, Ize, pizkatxo bat, faltetan jako. Azkenengo momentua botako duguz intzaurrak. Amen. Baina bukatuta da, ize, platerrera botetan dugu, osagai beroak. Eta bagoaz azkenengo osagaiarekin, alde batetik granada, bestetik, azkenengo toki emoten dagoena dala albaka olioa, albaka bieskoko baserritik ekarritxekue da. Eta azkenengo osagaia, eta da, algan arteaneko alga, deitzen dala Grasilaria carnosa, eta bukatu dugu gure Amilenako ensaladakin, ensalada epelonekin, eta, Joseba eta konpainia eskerrik asko, eta, badakizuen gaur zen, Anbotoko magalean, Amilenako bentan. Hurrengora arte!